Dirua ospea eta boterea, mundu honetan dena lortu zuen gizon batek, Gold Roger piraten erregeak. Hila aurretik esan zituen hitzek, itxasoetara bultzatu zuten jendea. Nire altxorrak? Nahi izan ezkero arditzak ezue. Bilatu! Guztiek munduan utzi baititut nik. Bai, neskamutilok, zergatik etzoazte marran diko ametsen dila? Entzun arretaz, bidaia bikainaren garaian gaude. Hasi da aventura, piraten aro berria. Zazpitsasoetan zehar antxorraren bila. One Piece! Gold Roger kapitainak, piraten erregeak, aspaldi ezkutatu zuen altxor bikaina. Luffy gaztea eta bere lagunak, One Piece-en bila joango dira zazpitsasoetan zehar. Zoro gerrari ausarta Sanji tipo dotorea, Usopp sudur luzea eta Nami dira bere lagun leialak. Hasi da aventura, piraten aro berria, zazpitsasoetan zehar altxorraren bila. Lupiren ametxada, piraten errege izatea, zabaldu belak bidaia hasi da.